Ez zegoen bermatzerik, eta egia esan, ba, momentu zaila pasatu genituen. Momentu zaila pasatu genituen, baina uste genuen, bueno, argi daukagu, herri honetan, zerbait irakatzen badigu historiak da, bueno, ba, gauza batzuk egiteko edo eta apustu batzuk aurrera emateko arriskuak hartu behar diala. Arriskuak hartu behar diala, jakinik, ez da, oinarri batzuk harriak izan behar diala, baina oinarri horiek ez daukatela batzuetan zertan Madriletik hartzen dian erabakiekin bat egiten, eta zentzu horretan guk bagenekien apustu sendo bat zela, apustu bat nun, bueno, ba, eskenategi politikoa guzti saldatuko zuena, eta horrek ere bere irakorketa politikoa zaukan. Noski, etapa bat bukatu eta beste bat irekitzeko autua egiten zen, eta zentzu horretan bagenekien euskal gizartean entzat hori oso positiboa zela, baina politikoki beste batzuek ere, beste batzuentzat, bueno, ba, erabilgarria ero oso praktiko izan zen etapa bat, hau da, Pepek eta zuek momentuaetan gehiagoa zaukaten bertan legebiltzar horretan, eta hori izan zen, erabilpen politiko baten ondorio. Hori bukatzen zen guk irekitzen genuen etaparekin, eta zentzu horretan hori kontrakoa zen politikoki beraien interesentzako, eta, bueno, arriskua egon bazegoen, baina bagenekien arriskatu behar genuela, bueno, jakinik el momentu horretan ba, uste izanik ere, ba, bueno, ba, ba, puztua egizkirten zitekela, baina apustuak gaizki irten erren ere, bueno, bagenekin horrek erreforzatuko zuela ba, gizartean zegoen uste bat, eta bueno, ba, betzat uste horrek inen genuen, momentu txarrak izan zean, 2006-2006ko etapa hori, baina argi ikusi zena zen, bertan Bilbon maiatzaren bostean, horrek ekarri zuela erantzun bat automatikoa izan zena gizartean, eta nik uste eta adierazgar izan zela, ba, bueno, beste batzuentzat ere, ba, nola erantzun hori orokortu egin zitekeen, eta ba, uste dut eman beharreko gauzak eman genituela, ondo eman da, momentuan eman beharrekoak, eta ba, pasautakoa pasauta, momentu horretako incertidumbre momentu haiek pasatu zian, eta ondo eman da gauzak.